Maritxu taietako, gona gorrie. Eutzi hain zarra eta ekarriztezu barrie. Bai. Hori, eta taieture botaten genuen. Taieture botaten zan. Bai, taieture. Bai. Eta gero ba, zeu amak edo... Gure lobaka, hori irekatzen gute, agin inozunak enen, agin irakusten torten ama bana. Ama bana. Amarre euro do, boste euro do, amarre euro emolituzez. Bai. Etorrekin da, aio... Abize itzen dozu. Oinez, oinez... Txikerrak abize. Mama, agin jozidaz. Bueno, maritxu taietako gaur bene akorde inberko da. Bai, mama, bai, hori... Eta taieture botaten zenduen agine orduan? Orduen taieture. Ze hor, tejabanak uki gendu zen. Bai. Bastante bakutsuek. Eta egurre zerregi uki gendu lez, egurrek eta abitxo. Eta ara botaten genuen. Eta orduen galletatxu bete edo, bizkotxotxu bete. Orduan bere zeo zer emate dut zuen amak orduan. Bizkotxoak. Eta olo bat edo. Bai, bai. Jeusten zen.